entzuleok, bentsa gauz beste astebutu batez, beste zapatu batez, sortziko txikia irratzaioa zuei eskaintzeko prest. Beti ikastetxe ibiltzen gara, guretzako bere ikastetxetan dabezan bertsoak jasoten, eta gero, zegoen ganatzen. Normalean, Bilbo inguruan ibiltzen gara, Bizkaiko Bertsozale Elkartearen lankidetzan, eta Bilboko udalaren laguntzagaz egiten den saioa dozuelako hau, baina, bagaur Bilbotik urtera egin gara pixkat baino gehiago esan horrekerik, koatxe hartu, eta ia nora etorri garan, laster asmauko dozue. Gaztetxoak hemen inguratuta nabe, euren musika gela guztiotala, eta laster bat, hasiko gara entzuten eure, eta euren bertsoa. Norda? Egunon Bizkaia, zer gauzazen asteburua, gu pospozik gaude. Parranda lagunak, jolaserako denborak, Gontzen horria futbol partiduak edera asteburua. Muskizko ikastelako ikasleakar, askotan kostatzen zaizue gure herrian armak kokatzea. Batira, Bizkaiko mendebaldeko kostaldean dagoen herria gara. Bizkaiko kostaldeko azken herria, alegia, itxas eta mendiaren ondoan. Gure ingurua deskubritzera gonbidatzen zaituztegu. Hauek garago. Kaixo Euskal Herria entzun ondo gelan, gaude hemen bertsotan Muskizko ikastolan. Trailalalai Muskizko ikastolan, trailalalai Muskizko ikastolan. Muskizen bizi gara gu mendebaldean, ta euskaldunak gara bizkaitar artean. Trailalalai bizkaitar artean, trailalalai bizkaitar artean. Guk prestatu ditugu bertso sorta batzuk, ta bertsoaren txuten ondo pasatu zuk. Trailalalai ondo pasatu zuk, trailalalai ondo pasatu zuk. Ikastetxean gaude eta handienak, 6. mailakoak gara jatorrenak. Trailalalai gara jatorrenak, trailalalai gara jatorrenak. Bertsotan entzun zuen antzera, Muskizera etorri gara, izan dabe, Bizkaiko kostaldeko azken herria dela, eta deskubritzera gonbidatzen gaituen, zer deskubritu behar dugun Muskiz herrian. Ia, no kontaktu dauza, zupentzau, gonbidatu bat daukasun zela etxean, zuen adineko gonbidatuak etxera etortzen behar zela. Kanpoko atzerriko lagunen batzuk. Nora bilduko zunpien? Zer ikustera, zer egitera Muskizen? Zer egin lekezuen adineko gazte batek Muskizen? Nora joango zinekien? Ia, nusa? Ni hasier naiz, eta eramango nuke muñatonez ikustera gaztero batera, Petronaren ordean dagoela. Muñatonez gazteroa, oso do? Ia, besterik, nusara? Ni nerea naiz eta eramango nuke mehatzarira eta hor daude jendearekin jolastera eta gauzak ikustera. Hori zela, museo antzeko bat, interpretazio zentua dela? Mehatzaria da ikusten dira pelikulak edo antzeslanak, eta ere plaza horretan daude leku batzu jolasteko taldeetan eta gauzak egiteko. Kulturarekoa da, ez da, mehatzari kulturarekoa da? Bai. Ia, nusara? Ez ikizta handiagoa behar dut. Bueno, jarraituko dugu aurrera eta tribunaltatzen eta gero. Zirrela batu gara gaur irratzaia zuentzat eskaintzeko. Galdera erantzun batzuk prestatu ditugu ikasle egiteko. 6. egingo dizkio galderak, eta baita alderantziz ere. Ondokoak ezagutzea garrantzitsua da. Gustatzen altzaizue klasera etortzea, guk ez dugu gustuko nahiago etxea. Zelan zuen arbela, gurea oso txarto, gurea ondo doa, zuria delako, ordena
kontuak, ikasgelakoak. Zuek enengo ikasgelako zuzendariak izango bazinekien, zer aldertuko zinekien? Zer hobetu behar da, zer faltan daude ikastetxe honek eta zer aldatuko zinekien? Venga, izan zaitko izien baterako, musikizko ikasgelako zuzendaria. Ia, lehen erantzun izkusunetako. Ia, nizera. Ni Mikel naiz eta aldatuko nuke patioko aldapa. Zer gertatzen patioko aldapari? Oso Aldapatzen da? bai, eta asko kostatzen zaigu igotzea. Patioko aldapa gomen aldatuko zain. Ni olaia naiz eta aldatuko nukeena izango zen lanari. Zer pasatzen patikoari? Kotzara. Eta zer da kenduko zuntena jatekotik eta zer ibiliko zuntena? Zer faltoiako? Janaria. Orokorrean, dana da txarra, ezin da jan, ez da? Desastre bat. Eta zuk zer ibiliko zuntena? Beste enpresa. Beste enpresa bat ibiliko zuntena. Da, beste enpresari baina izan, ibiliko dutazu zer jateko ipini? Zer falta da, zer jateko falta da? Berdina baina kalitate honen. Kalitate hobea. Robotik. Bueno, oso da, pozten, ikasteko goza gozierako, nik orain pertsoia gontzengo dugu, eta uste dut gainera holdetako pertso batzuk ez dugu. Aurrera goaz, orain zuekin batera jolastu nahi gara. Asmakizun batzuk pizkatu ditugu. Horretarako prest, az gaitezen bada. Musikizetako eta nahi dugu mantendu, lan lortzeagatik natura astindu, oso argia da eta kutsat egiten du, petrolio lurran hartu eraman talandu. Zer da? Gai. Nintzaki naiz eta Petronor. Petronor da? Bai. Txalo basabili. Venga, hau bat bigaren asmakizunak. Orain zeigan maia bekoak, ez da? Kantoko duzue? Akoak zarien. Venga, bat, bi eta hiru. Beratzen indator hori bai seguru, nagore laguna obariak helburu, tatxapela buruan ikusi egin dugu, ilusioa beti ekarri egin digu. Bueno, hau bezala, gaur egun da pista oso argigarri bat. Ia, no zera? Ni ugaitz naiz eta uste dut olentzero dela. Olentzero da? Txalo bi asmakizun dago guztaz alda. Venga, badoa, Bat, bi eta hiru. Gure asmakizunak palaitzen du herria, azekreak daude hor hau ez da berria, bertako delanean taldean irria, guztiok badakigu dela azpegarria. Zer da? Ia, erantzun ezabaren bat bat. Ni Mikel naiz uste dut Zer kolekzioa, hori da, zer kolekzioa? Ikastola. Bai, hori da? Ikastola. Ikastola? Bai. Venga, Enrique. Enrique, venga, azkeneko bertso asmakizuna, Zuek, ez da? Bai. Bat, bi eta hiru. Jauze gara ere laguntzeko daude, eta ez badaukazu hementxegu gaude, gatazka guztietan beti gure alde, bizitza ona ezin izan nahiek gabe. Zer da? Ia, Rosa. Ni nora naiz eta uste dut lagunak direla. Lagunak dira? Bai! Txaloa. Bertso gehiago prestatu duzue, beraz aurrera egingo dugu, luzean entzun behar dugu. Egunotan gure herriak euskal koplak betetzen gabiltza, eta gu ere animatu gara erratia baliatuz eskeriak batzuk egiten bertsotan. Kasu honetan, ez diogu okinari ogirik eskatuko, edo baserrizterrari zorizorik eskatuko. Oraingo honetan, hemengo agintariei abestuko dizkiegu gure eskariak. Ea entzun eta kasu egiten duguten. Agintariak batzuetan
da, baina nik imaginen dut Muskizko ikastolak eukiko dagoela zeo ona. Gauza honak egongo dira ikastolan. Ia batzuk esango dugu, dana txarra ez dugu esango da. Ia ikastolak zer dugu ona. Normaiz eta irakaslea ona dugu. Bai, irakasle ona edo errazua oso ondo. Bueno, posik ez dira definiba baten batzuk. Ia, naizana. Nahi naiz eta gimnasioa. Gimnasioa, handia dugu gimnasioa? Bai, oso ondo. Ia, niri... Naizana. Ni unaz naiz eta gu hezkuntza ona daukagu. Hezkuntza ona jasotzen duzu.